Bueno, bai, azkenen askotan amistezun gauz bada, txikitatik realekoa izan da geroz eta gehiago. Eta, bueno, netzat hori bada lehenengo taldeko parte izatea, eta oso gustoa eta aurre denboraldia behi daia. Bai, azkenen esan etena, nire betiko taldea da, eta nire taldeak nigan apostu egitea eta eman diten konfiantza eskertzekoa da, eta nik ja esan etena, hurrengo denboraldia behi da, eta zelaien ematea, erantzutea, bintzat, konfiantza eman diatena. Bueno, azkenen nire ametsa beteet, egia da dexente partidu jokatzeko aukera izan detela, eta aldeten onena egiten, bai saiatu naiz, eta nik uste eta indikan nire bertxio onena etortzeko da hola. Bueno, egia da lehengo urten estrenatu genula edifizio berria, eraikin berria, eta indikan zehatzeko zion, bukatzeko, baina nik uste bain ja aurreratu gongoala, eta egia da privilegioa da nesken saien olako eraikuntzak eukitzea, eta oso ilusionatuta. Ilusioa. Azkenen, esan detena, amets bada netzat hemen egotea, eta aldeten nire guztia jarrikot, eta hoxe.